Bon dia, egunon, bodia, eta ongi etorri hoxe baietz, glosa, regeifa eta bertsolaritzaren plazara. Una actividad de la que este año celebramos la segunda edición, después de que el año pasado se llevara a cabo por primera vez. Queremos agradecer a las instituciones que con su apoyo económico hacen posible la realización de este evento. Por lo tanto, dar las gracias al Instituto Ramon Llull, a la Xunta de Galicia, a la Facultad de Letras de la EHU, al Departamento de Filología e Historia y al Departamento de Lingüística y Estudios Vascos. Damos la palabra a José Tomás Conde Ruano, vicedecano de Planes de Estudios e Innovación, que hablará en nombre del decanato de la facultad. Egunon guztioi, ongi etorriak eta mila esker gaur hemen egoteagatik. Buenos días a todas y a todos. Para mí es un placer darles la bienvenida en nombre del, como ha dicho mi compañero, del equipo de Canal. La decana Belén Bengoechea le habría encantado estar hoy aquí, pero por problemas de agenda no ha podido estar, aunque me consta que le apetecía mucho. La actividad que presentamos hoy sitúa en el centro la palabra viva, la oralidad y a la improvisación, todas ellas formas de creatividad lingüística que ilustran la riqueza y el dinamismo de nuestras culturas. Tenemos la suerte de contar con tradiciones que desde distintos territorios comparten un impulso creador. El bertsolarismo en Euskadi, en Euskal Herria, la glosa catalana y la regeifa gallega. Tres maneras de entender la palabra que, aunque nacen en contextos diferentes, dialogan entre sí a través del ingenio, de la poesía, del humor y de la crítica. Y, por supuesto, esta actividad representa a la perfección lo que entendemos por universidad. Un espacio de encuentro entre lenguas, culturas y formas de conocimiento que, sin duda, necesitan dialogar entre sí, conocerse, entenderse, desde sensibilidades distintas y propias. Bueno, además, como coordinador del grado en Traducción e Interpretación, para mí es un honor también, y quiero destacar la participación de estudiantado, del alumnado de este grado en el acto. Su labor permitirá también que este diálogo entre lenguas sea realmente compartido y disfrutado por todos los asistentes. Por tanto, creo que también este acto es un ejemplo de cómo la universidad trabaja de la mano de lo social y de la realidad más allá de los muros de este edificio de ladrillos rojos que tanto queremos. Además, contamos con música, otro tipo de música, así que estoy seguro de que lo que vamos a ver y escuchar será una delicia para todos y todas. Sin más, les agradezco vuestra presencia, su presencia aquí, y deseo que disfruten del espectáculo. Eskerrik asko, moltes gràcies a tothom. Moltes gràcies. Moitas gracias, eskerrik asko, José Tomás. Nesta actividade de hoxe baietz celebramos a palabra viva e a improvisación. Oral en tres linguas, en éuscaro, en catalán e en galego. Imos presentar agora as tres improvisadoras que participarán neste acto, así como o noso presentador de temas, a Manu Vendala. Bai, egunon. Maili Agirre, Gasteizen jaio zen, bertsolari txapelketa nagusiko finala da akorduan duen lehenengo bertso saioa telebistan. Armentia ikastolan, Gasteizen, LH bosgarren mailan bertsolaritza eskolak eman zizkien eta bertsolaritza tailerretan eman zituen barkatu eta bertsolaritza tailerretan eman zuen izena. LH edo lehen hezkuntza amaitzean bertso eskolan eman zuen izena. Gero Arabako eskolarteko bertsolari txapelketan hasi zen jendaurrean eta txapelduna izan da 2021, 2022 eta 2023 urteetan. Gazteentzako txapelketetan, bere herrialdeko txapelketan eta han hemenka egindako saioetan egiten ari da bere ibilbidea. Ongi etorri, Maili. La glosadora Núria Casals, nascuda a Ripoll, és biòloga i glosadora catalana resident a Vic. Forma part de l'associació Cor de Carxofa, que té com a objectiu recuperar i fomentar la glosa en català a través de la improvisació de versos sobre una melodia. És professora de secundària i actualment assessora de llengua al Departament d'Educació i porta diferents projectes sobre la glosa a les escoles i instituts de secundària. Amb un projecte d'aquesta temàtica va guanyar el Premi Baldiri Reixac a l'Institut Escola Mossèn Cinto de Folgueroles.
L'oralitat i la improvisació són el motor de la seva vida i a través de la glosa medita i viu el present. Benvinguda, Núria. E a súa tocalla, Núria Penas, é unha recoñecida regueifeira galega que forma parte do renacemento deste xénero como ferramenta cultural e de expresión popular. Deste xeito, pertence ao colectivo En Reguéifate, unha aposta pola regueifa como instrumento para a promoción do uso da lingua galega, e a Asociación Oral de Regueifa, que organiza cursos a escolas e asociacións co fin de manter viva esta tradición. Por último, tamén forma parte do grupo RQR, que busca a renovación da regueifa e a súa adaptación a novas formas de modernidade. Benvida, Núria, e gracias por chegarte á facultade. Eta azkenik, Manu Bendala, gai jartzaia izango da. Manu Sevillan jaio zen, baina 2008tik bizi da hemen, Euskal Herrian. Hasieratik euskara ikasi eta euskal kulturan murgildu zen iritsi zenetik. Eta dagoeneko 10 urte baino gehiago daramatza AEKan euskara irakasle eta didaktika arduradun moduan. Horretaz gain, gaur egun Arabako bertsolari ezaguna da, urte batzuk daramatza bertsotan plazetan, eta gainera Arabako bertsolari txapelketako azken edizioetan ere sailkatu da. Naiz eta normalean improvisatzen ibiltzen den oholtza gainean, sarritan aritu da gai jartzaile moduan ere. Batez ere saio kulturaletan, adibidez korrika kulturalean, hainbat hizkuntzen arteko topaketetan, euskaltegietako ekintzetan, eta bar. Bertso tailerrak ere eman ditu, bertsolaritzaren mundua eta ezagutza zabaltzeko. Eta gainera bertso ipuinak ere antolatu ditu hainbat eskolatan. Ongi etorri, Manu, eta eskerrik asko, etortzegatik. Bé, doncs els quatre compartiran a continuació escenari en un espectacle en què la creativitat es mesclarà amb la tradició. Acompanyades de Miren Uriarte i Aner Peritz amb la triquitixa i la guitarra, les seues veus teixiran un diàleg únic entre ritmes, territoris i cultures, com ja hem dit, en èuscar, en català i en gallec. Una trobada en la qual cada llengua cantarà el seu món i totes dialogaran amb l'humor, la crítica i la poesia improvisada. E, alén disto, contaremos coa inestimable axuda do alumnado do grado de traducción e interpretación da facultade. Temos nas cabinas a Markel Echeverría, a Maider Arisaleta e a June Carrera, facendo a interpretación, que colaborarán connosco e traducirán e interpretarán os versos improvisados para que ninguén se perda ningún detalle. Para quen necesite esta ferramenta, tedes aquí cales son as canles, pero, bueno, comento aquí. Na primeira canle, digamos que escoitaredes a interpretación a castelán, na segunda canle ao galego e na terceira ao éuscaro. Vale. Por último, non menos importante, gracias a Leire Escargorta por coordinar este traballo de interpretación e por sempre animarse a participar en todo o que se propoñemos, sexa o máis tolo que sexa. E sen máis dilación, damos paso a Manu Bendala para que comece a improvisación e comece este encontro entre linguas e culturas. Ongi etorri hitzaren festara, improvisazioaren dantzara. Non ez dakigu zer gertatuko den, baina bai nola. Non ez dakigu zer kantatuko den, baina bai norekin. Eta non ez dakigu noraino iritziko den, baina bai nondik. Ongi etorri kantatzen, improvisatzen eta errimatzen den hitzaren festara. Hitza. Hizkuntza batean esan nahia duen forma bere gain txikiena, bere kabuz erabil daitekena eta iraunkorra dena. Hala dio hiztegiak. Baina hiztegia formalegia dela ondo dakigu. Gaurko hitza ez dator bere kabuz ibiltzeko asmoz. Eta ziur aski ez da iraunkorra izango. Sortuko da gure barrutik, zabalduko da gure artean, urrunduko da gurengandik, haizearekin batera. Sortu, zabaldu, urrundu. Hitza da bizitza. Ahotik ateratzen den airea, baina gehiago den hori. Herriz herri ibiltzen den memoria. Belaunaldiz belaunaldi kontatzen den ipuina. Bertsolariaren taupada, glosadorearen arnasa, regefeiraren bultzada, gure arteko jolasa. Taupada, bultzada, arnasa, jolasa. Hiru doinu, hiru melodia, hiru kantu, milaka errima.
11 hotz, ahotz eta bihotz. 3 modu mundua izendatzeko. Eta hala ere, itsaso komun bat. Bare, arro, tantaka sortu den itsasoa. Galizia, Katalunia eta Euskal Herria bustitzen duen itsasoa. 3 puntu kardinal ezberdinetatik datorkigun kresala. Hitza da giltza. Ateak zabaltzen dituena, isiltasuna apurtzen duena, barruan daramagunari ateratzen uzten diona. Gure hizkuntzek harresiak irekitzen ondo dakite. Batzuetan gure hizkuntzez hitz egitea bera, baita existitzeko modu bat. Eta errimatzea, eta kantatzea, ez desagertzeko modu bat. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza. Ezin bada ez da gure hitza. Hitza da baldintza, elkarri lekua egiteko baldintza, ulertu ezarren adi egoteko baldintza. Eta gaurkoak hori proposatzen digu. Ez dena ulertzea, baina dena sentitzea. Agian gaur ez dituzue hitz guztiak ulertuko, baina ritmo bera ulertuko duzue. Arnas bat, arnasaren konpasa markatzen duen arnasa, naiz eta aldakorra izan. Intentzio bat, intentzio handia duen intentzioa, naiz eta improvisatua izan. Lastan bat, xumea den lastana, naiz eta ensaiatua izan. Begirada bat, entzuteko kapaza den begirada, naiz eta betazalak itzi. Bai lagunok, gaurko saioa ez da bakarrik bertso, glosa edo regeifa saio bat. Gaurko saioa 3 kulturen arteko topagunea da. Elkar zirikatu, elkarri barregin, elkarrengan na hurbildu. Eta batez ere, elkar aitortu. Kantatzen, improvisatzen eta errimatzen den hitza da gaurko garraiobidea. Itsaso komun bat zeharkatzeko itsasontzia. Eta gaur, itsasontzi horretan denok goaz batera. Ez dakigu zer gertatuko den edo noraino iritziko garen. Deskubritu nahi? Az dadila bidaia. Eta bidaia hau egiteko, hauek esan duten moduan, ongi etorri hemen gurekin Nuria eta Maili, etor zaitezte favorez, gurekin ere Aner eta Miren, arituko dira gitarrarekin eta trikitixarekin, ohore eta plazerra da holtza konpartitzea, gurekin ere ezinbestekoak dira, Leirek egindako lana, eta kabinetan dauden guztiak, Markel, Maider, June, haiek ere eramango gaituzte bidaiatik. Prest hasteko? Hemen ikusiko dugu zer den modalidade bakoitzak eta nola kantatzen dugun herri bakoitzean, eta horretarako agurra moduan galdera bat egingo dio bakoitzari, haiek nahi duten doinuan, nahi duten melodian kantatzeko. Maili, hasiko gara zurekin, bai? Maili, zer da bertsolaritza? Zer da bertsolaritza? Lehen da bizi egun hotzontan, hemendik 4 agur bero. Oraindik ez dut argi hemendik, zer baita zer ez espero. Galdetu duzu bertsolaritza, ze gauza mota den edo, egia esan laburbiltzeko, modu argirik balego, saioa entzun eta norberak, erantzun dezala gero. Nuria,
¿Qué es la glosada? La glosa és estimar la llengua i la cultura, defensant el català de forma ferma i segura, que a la Uni de Lletres i a la Facultat de Ciències permet de remarcar les dretes i així despertar consciències. Ens permet explicar faules i explicar-ho en català. Així el riu de les paraules mai no deixa de brollar. I la glosa cada dia em serveix a mi de mostra per gaudir-la amb alegria, sent dins de cada cor vostre. Bai, Nuria? Nuria, què una regueifa? Ben, jo ho explicaré, canto xa non queda lento, a regueifa é cultura, é palabra e pensamento. Cando canto na regueifa, sinto que solo hai festa, que estamos todas xuntas, naquela máis en esta. Compartimos as culturas, cántase co corazón, as verbas son o de menos cando hai improvisación. E aquí vai a última copla, canto traigo moito ego, en euskera e catalán, e o peche en galego. Eskerrik asko, hiruroi. Behin ezagututa zer den bakoitza hasiko gara jolasten, improvisatzen, egoerak sortzen, eta hasiko gara erabiltzen hainbat doinu, hainbat melodia, normalean, modalidade bakoitzean erabiltzen direnak. Horretarako improvisatzaileek ahalegin handia egin dute aste hauetan, ikasteko eta menperatzeko normalean erabiltzen ez dituzten doinuak, eta benetan eskertzekoa da. Doinu bakoitzak bere zailtasuna dauka, adibidez glosadan silabak neurtzeko modua ezberdina da, azken silaba tonika baldin bada ez da zenbatzen, eta horregatik batzuetan gure doinutan pixkat ezberdina egin daiteke belarrietan. Hala ere, eskerrik asko saiatzeagatik, ederki egingo dute hirurek eta hasiko gara. Lehenengoan hasiko gara erabiltzen Euskal Herrian ondo ezagutzen dugu kanta bat, eta bertsotan, kopletan asko erabiltzen dugun doinua, horretarako Mirenek lagunduko ditu, eta hau da Egune Santa Mamina. Miren etorriko da, eskerrik asko Miren, eta egoera bat planteatuko diet hirurei. Bai? Unibertsitatean gaude eta zuek unibertsitateko gelakideak zarete. Ikastaroa hau zuen azken urtea izango da unibertsitatean, eta karrerako bukaerako bidaia prestatzen
ari zarete. Lehenengo pausoa nora joatea erabakitzea da. Munduko lekurik onenera joan nahi duzue, horretarako gastronomia, ekintza kulturala, hondartzak, mendiak, denetik hartu duzue kontuan. 3 proposamen geratu dira finalistak. Galizia, Katalunia eta Euskal Herria. Bakoitzak berea defendatu behar duzue. Zergatik Euskal Herrian geratu, zergatik Kataluniara joan, zergatik Galizia den lekurik onena. Galizia ta oiek utzi herria nahi dut ikusi, hemen ikasten dugu guztiok, baina ezagutu gutxi. A Galícia no hi anem, no. Crec que tu, Magí, tens raó. Potser que anem a Catalunya amb dones trempades com jo. Estou contenta de falar, ai sobre onde viaxar, mas compañeiras eu non me minto, creo que Galicia é Aguilar. Ibili gara gustora kutsiko kaletan gora, baina lurralde oso bat dago bardetatik itsasora. Podríem fer-ho amb alegria, això de venir a Euskal Herria, però millor anar a Catalunya i veure molta ratafia. É moi bonito, non o nego, mais vimos con moito ego. E temos praias, temos marisco, eu creo que gaña o galego. Izen eta abizenak politak dira gehienak, baina ez dugu hautatu beharrik tren batera gaude denak. Què
aquests moments cal ser concisos i no ser pas gens indecisos. Estic d'acord en agafar el tren i recorrem els 3 països. Perdona, de verdad. Podemos nos velos ambos, digo que podemos miralos, mais ten a Galicia a mija dudo, eu creo que ali xa non chegamos. Leko guztiak ederrak, eta zierto bat, seguru. Eskerrik asko, Miren. Eta Euskal Herriko doinu batetik, Kataluniako beste doinu batera, pasatuko gara. Kaso honetan Ganerrek lagunduko digu, mesedez. Algarrotin doinua kantatuko dugu, gitarrarekin batera, doinu alaia. Eta gauzak eta festak egiteko, nire ustez, doinu aproposa. Hau hitzaren festa da, horrela ospatzen ari gara elkarrekin, mikrofonoak, gitarra bat, trikitixa bat, ahotsa, besterik ez dugu behar gurea ospatzeko. Baina festa mota asko daude. Eta zuek orain beste festa bat antolatu nahi duzu elkarrekin, elkar ezagutu duzue, oso ondo joan da dena eta hau ere ospatu nahi duzue. Nahi duzuen motako festa hori bai, inork ahaztuko ez duen festa bat. Zer ezin da falta? Zer ezin da falta, haien ustez, festa batean. Algarrotin doinuan. ¿Quieres explicar lo del estribillo? Amb el Garrotín, que el Garrotín és una melodia de les Terres de Lleida que ens van portar els gitanos, té una tornada. I la tornada diu el Garrotín, el Garrotant, de la Vera de Sant Joan. De la Vera vol dir de prop i de Sant Joan doncs devia ser un poble. I fa així. Garrotín, el Garrotant de la Vera de Sant Joan. El Garrotín, el Garrotant de la Vera de Sant Joan. I està bé que se senti com potent la tornada. El Garrotín, la canta por el Garrotant. De la Vera de Sant Joan. El Garrotín, el Garrotant de la Vera de Sant Joan. Si hem d'organitzar una festa i fer-la amb versos fins perquè sigui una gran gesta que no hi faltin garrotins. El Garrotín, el Garrotant de la Vera de Sant Joan. El Garrotín, el Garrotant de la Vera de Sant Joan. Imos facer a festa e non queda aquí nada, mais eu digo que pra festa facía
garrotante, animaré ben se note, pero creo que a festa debe facerse de noite. Festa dela esan eta animatu gara bela, gu hiruroko regonda ziurrondo joango dela. I si la nit és amarga, perquè el cos ens ho demana, que sigui una festa llarga i duri tota la setmana. El garrotín, el garrotant, a la vera d'una vera de Sant Joan. El garrotín, el garrotant, a la vera d'una vera de Sant Joan. Que dure unha semana, eu farei meus fincapés, pero se nos queda corta, que nos dure todo o mes. Bertso glosa eta regeifa sartu behar ditugu klaro, kantu gehiago behar dira ta diskurtso gutxiago. Eskerrik asko, Aner. Eta borobiltzeko lehenengo parte hau, doinu galiziar batekin joango gara, Aila doinua. Kasu honetan Nuriak pandereta ere joko du. Esta melodía tamén ten un estribillo que podes cantar, que é ay a la la la, ay a la la, ay a la la la, ay a la la. Como vedes a letra, sinxela, fácil de aprender, universal. Non escribiu el Hirurak Done Jakue bidea egingo duzue elkarrekin. Motxilak prestatu eta martxan jarri zarete. Egun bi besterik ez dira pasa, baina hasieratik argi dago bakoitzak helburu ezberdin bat duela. Eta bakoitza modu ezberdin batean bizi ari dela esperientzia. Nuria, zu modu espiritualean bizitzen ari zara bidea, zeure buruarekin konektatzeko, zeure fedea lantzeko. Eliza guztietan sartu eta geratu nahi duzu. Otoitz egin, meditazio egin, lasaitasuna behar duzu. Nuria, kirolari amorratua zara. Hilabeteak daramatzazu bidea prestatzen, erronka personal moduan hartuta. Etapa batek 10 ordutan egiten bada, zuk 5 ordutan egin nahi duzu. Etapa bakoitzak 25 kilometro baditu, zuk beste 10 extra egin nahi dituzu. Presaka, korrika. Maili, zurea Done Jakue bidea ez, Instagramen bidea baizik. Denbora oro selfieak eta reelsak egiten. Edo zein animalia mugarri herritarra aproposa da zure sare sozialetan igotzeko. Hirurak egingo dituzte edo egiten ari dira Done Jakue bidea, baina bakoitzak modu ezberdin batean. Modu espiritualean, kirolari moduan, edo Instagramen influencer
moduan. Tenemos que volver atrás, Aila, de esta ya no me levanto. Que sainda última igreja, Aila, en un biqueio peo santo. Ay, la la la, ay, la la, ay, la la la, ay, la la. Vinga, no em facis patir, Aila, i posa't a caminar. L'important no és el camí, Aila, l'important és arribar. Maria Ponbota hoiek Aila dira nire adibidea. Bestentzako egiten dut Aila, done jakue bidea. Estamos aquí falando, Aila, do estrés xa non me escondo. Viñen cunha culturista, Aila, enda por riba María Pombo. Ai, ala, Jo ja no ho puc aguantar, Aila, que només em feu patir. Que veig que ja són les 11, Aila, jo vull sortir a les 6 del matí. La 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 la. Argazkiren bat atera Aila, denok ezin politago. Jende gehiago agertut Aila, me gustak ere gehiago. Aila. digo che eu outra cousa, Aila, digo che xa non me espanta. Eu quero ver ben a igrexa, Aila, pra chegar a Terra Santa. Ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la, ai, ala, la. Aquesta fa olor d'encens, Aila, i això no és cosa fina. Que en aquesta dieta que fem, Aila, veig que hi falta proteïna. La, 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 Beste bantzuentzat hori Aila, naizta den pixkat tristea. Niretzat gutxienekoa daila, Santiagora iristea. Ailara, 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 Llegar será o de menos, Aila, digo nesa no me monto. Pois vas ter moitos spots, Aila, pra poder sacar a foto. Ai, ala, ai, ala, ai, ala, ai, ala. I veig que tu et vols fer el selfie, Aila, però la foto no s'hi fica. I crec que hauríem de córrer, Aila, si tu vols córrer una mica. La, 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 la. Nuriare zu jarri zaitez Aila, sare sozialei begira. Ze fitness influencerrak Aila, oso modan jarri dira. Ailara, ailara.
outra cousa, ailá, non canto pra ser atrezo. Eu quero tomarme o tempo, ailá, pra completar os meus rezos. Ai, ai, ai. No sé com més explicar-ho, ailà, en aquestes empanades que van cap a Santiago, ailà, i jo ja hi he anat 3 vegades. Nola norberak berea aila eukitzen duen idea. Bakoitzak bere bidetik aila egin behar du bidea. Irei seguindo camiño, ailá, canto non teño lamento. Unha preocupada polo deporte, ailá, eu máis polos sentimentos. Ai, alá. Repeteixo en aquests moments, ailà, repeteixo de bon tros. Tu deixes estar els sentiments, ailà, l'únic important és el cos. Lai, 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 Bat da bilizketan hemen aila eta bestea bestela. Ni ziur nago bidea aila isilik egin daitekeela. Apaguz. Non bai. Non bai, apaguz. Vou dicir hai outra cousa, ailá, nesto aquí non me meto. Estábamos indo pa Santiago, ailá, e houbo fallos no directo. Ai, alá, ai, alá. tant de bo si passaria, ailà, aquí a les primeres files. Si et quedes sense bateria, ailà, estaríem més tranquil·les. Bateriarekin bateria gabe hori ezin dugu alda. Baina oinez egindako aila, oinez bueltatu behar alda. Vou dicir xa outra cousa, ailá, con este deporte exploto. E vou eu toda sudada, ailá, e ainda por riba fai foto. Ai, ai, hi ha un error de concepte, ailà, te'l corregeixo al moment. No l'hem de fer caminant, ailà, veus que l'hem de fer corrent. Korrika egiteko zuk aila jo ezelako gogoa. Bani nekatu naiz jada aila eta ni lotara noa.
Eskerrik asko, atxeden txiki bat emango Diegorain Nuriari eta Nuriari, bale? Eta Maili geratuko da gurekin. Mailiz gain, gonbidatu nahiko nuke Aner ere gurekin parte hartzea, gaur gitarrarekin dabil, baina, bueno, puntako bertsolaria da, edo behintzat, bertsotan ibiltzen garenontzat erreferente bat da, Maili adina. Gutxi gora bera hemen gaudenok badakigu zein den bertsolaritza eta ez badakigu Mailik lehenengo bertsoan ondo azaldu du. Baina askotan zalantzak baditugu edo uste dut momentu ona dela aprobetxatzeko bi hauek hemen egoteko galdera batzuk egiteko bertsolaritzari buruz. Horretarako ariketa mota bat erabiliko dugu, hau da puntu erantzuna. Normalean bertsotan bertsolariak lehenengo pentsatzen du nola bukatuko duen eta badoa pixkanaka bertsoa sortzen eta aukera dauka, gutxi gora bera bere rimak aukeratzeko eta bere azken esaldi hori tolestatzeko. Kasu honetan puntu erantzunetan nik haiei planteatuko diet lehenengo puntua, lehenengo esaldia eta haiek jarraitu beharko dute bertsoa osatu arte. Eta joango gara txandaka Mailirekin hasita, Aner, Maili, Aner, eta horrela. Eta bertsolaritzari buruz, kazetari moduan galdera batzuk egingo dizkizuet. Zer da bertsolaritzak ematen dizuna? Joselako galdera egin didazuna, bertsoa da arina bestetan astuna, batzutan kontrario, askotan laguna. Zein da bertsotarako trukorik onena? Ez dakit behintzat hori nik nigan barrena, baina deskubritzea da nahiko nukena, eta denon artean lortu behar dena. Eroso alzabiltza eszenatokian. Tira izerdi pixkat badut bekokian, baina gustura nabil jarri den tokian, ta uste dut gabiltzala modu egokian. Azke sentitzen zara errimen artean, segun noiz eta segun noren bitartean, baina gabiltzanean komunitatean, eroso egiten du batek bat batean. Gogoan aldaukazu zure lehen plaza. Ikastolan izan zen eta ez erraza, bertso bat kantatuta besteren bat pasa, hortarako ere izan beharraka pasa. Itzik gabe sekula geratu alzara, baita notatu egin zaigu behar bada, bertsoa soka dantza arriskutsua da,
tabarkatu isilik geratzen bagara. Nola prestatu duzu gure gaurko zita. Doinuak euki ditut sarritan jarrita, baina ilusio osoz ze hauze polita. Espero nuen dena pentsatzen hasita. Zer nahiago mikroa edota gitarra. Bat aldut derrigorrez hautatu beharra. Batean mediokrea naiz bestean txarra. Oraingoz isiltzea nahi dudan bakarra. Eskerrik asko, Amer, Maili. Maili, orainzu eseri lasai, hartu atzeden pixkat. Eta lanean jarriko ditugu Nuria eta Nuria. Jolas txiki bat egingo dugu. Askotan entzuten da euskara hizkuntza zaila dela. Eta nik ez dut uste horrelakoa denik, baina bai uste dut oso ezberdina dela. Eta askotan hitzak ez dira asko koinziditzen edo ez dute antzandirik. Nik ekarri ditut publikoari hurbiltzeko animalia batzuk. Irudia eta nola esaten den animalia hori euskaraz. Publikoak hartuko du halako txartel bat, eta nik esango dizuet hitza, eta badakit zaila dela, saiatuko zarete asmatzen ze animalia den. Bale, guztiak animaliak izango dira. Nik batzuk ekarri ditut. Hartuko duzu bat, ez erakutsi bertsolariei. Hau erraza da, uste dut entzun da okazuela. Barraskilloa. Barraskillo. Barraskillo du izena animalia honek, eta izen horrekin ze animalia izan daiteke. Kaso honetan, erabiliko dute nahi duzuen doinua. Bale? Bakoitzak bere doinuan ere ibiltzea, saio berean polita izan daitekela. Eta ez badute asmatzen, pistak emango dizkiogu. Barraskillo. Killo. Eu direi-che unha cousa, ándame a picar a nariz. A min eso de barrasquillo soname a que unha lombriz. Sí que podria ser un cuc, que és un animal ben noble, però jo dic que és un quillo, que n'hi ha molts al meu poble. Zarete gaizki hasi, lombriz, bueno ez da, baina... Bueno, hortxe. Vou dicir Vou dicir algo entón, digo e non caio bajo. Pode ser meu compañeiro, entón un escarabajo. Lehen gertuago, antes más cerca. Ibiltzeko modu antzekoa dauka.
Para andar se parece al lombriz más que el escarabajo. Crec que ja m'ha quedat clar, ja no hi veig el punt de fuga. Tu fas així i deu ser, si no és un cuc, una eruga. Eche dicir outra cousa, na palabra non se perde. Acaso estamos falando, compañeiras, dunha serpe? Serpiente. No, no es una serpiente, tiene cuernos. Eta etxe bat gainean. Men etxe bat gainean, una casa. Pista honek mandu jo zen. He començat per aquí, ara ens has dat el consol. Si porta la casa a sobre, Barrasquillo és un cargol. Ondo, beste bat hartuko dugu. Cacalardo. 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 Lardo. Caca, eso da pista, caca. Estamos nos a falar, ai, pois dun cacalado. Lardo. Pode ser que esto si sexa compas un escarabajo. Segundo. Vale, eta azkena ingo du hemendik. Hartu bat. Dortoka. Ara crec que l'he trobada, ja sé quin és l'animal i crec que ja te l'explico i et semblarà genial. No recordo bé el nom. Dortoka. Dortoka no és una eruga, però jo crec que té una closca i que deu ser una tortuga. Gero esaten dute zaila dela, luego dicen que es difícil en euskera, pero... Oso ondo, vale, Mali. Berriro katalanez ibiliko gara. Berriro Mirenek lagunduko digu. Corrandes de Carolina ez. Doinua erabiliko dugu. Si quieres explicar... Les corrandes d'en Carolino o corrandes de Folgueroles. Folgueroles és un poble a prop del meu poble, és a la Plana de Vic. I són les corrandes d'en Carolino perquè les cantava aquest senyor que és en Carolino i les va conservar fins a dia d'avui. I també tenen una tornada que diu oidà, oidà, oidà és que sí, oidà, oidà, corrandes són corrandes, oidà, oidà, tothom les pot cantar. Tothom les pot cantar. I fa així. Oidà, oidà, corrandes són corrandes, oidà, oidà, tothom les pot cantar. I això és el que heu de cantar tothom. I podeu també aplaudir una mica i això. Oso ondo. Unibertsitatean gaude. Unibertsitatean formakuntza jasotzen dugu eta normalean formakuntza jaso ondoren lana bilatzen dugu, etxea bilatzen dugu, non bizi, norekin bizi, non lan egin. Baina gure herrietan eta gure hirietan, bai Galizian, bai Katalunian, bai Euskal Herrian,
gero eta pisu turistiko gehiago daude, eta turismoa egitea guztioi gustatzen zaigu. Baina bertako jendeari gero eta zailago egiten zaio etxe bizitza aurkitzea. Bai zuei eta bai inguruan dituzuen lagunei, senidei, turismoa badoa gora, gero eta pisu eta etxe turistiko gehiago ditugu gure hirietan eta herrietan, baina bertako jendeari eta guri gero eta gehiago kostatzen zaigu non bizi aurkitzea. És molt bonic el paisatge, però ja no ens queda consol i amb problemes d'habitatge haurem de fer com el cargol. Honek jarraitzen badu lehendik doan bidetik, 40 bete arte, enaiz joango etxetik. Podremos sair da casa, compañeira, xa preocupa. Porque podemos facer un novo movemento ocupa. Creem moviment ocupa. I crec que tu tens raó, que viure en comunitat serà la solució. Nuriak esan bezala okupatuko nuke, baina okupatuz gero argiak entzen dizute. Hei che dicir outra cousa é que a xente non me pite, pero podemos queimar tamén a todos os fondos buitre. Estic d'acord amb la crema i així farem ferida perquè aquests fons voltor ens estan robant la vida. Konponbidea pentsatzea nahiko erresa da, klaro. Utsak bete behar dira, berriak egin baino lehenago. Hei dicir outra cousa, e digocho para ti. Tamén funciona o pegamento nas casas de Airbnb. Jo volia ser de ciències, però ara ja m'he quedat seca i ens toca ser de lletres de l'hipoteca. Espekulatzaileak nola leku denetan dauden,
berdin Katalunian zein Galizian ta hemen. Cantaré outra cousa, pois o verso non me mola. Temos que unirnos todas como clase traballadora. Especuladors ni aigua, amb aquests no podem ser fins. Els tanquem amb pegamento i els cremem a tots a dins. Hobi hauek izketan ze gaita ze bertute, zuen bion mitin bat gustora entzungo nuke. Comparto piso con vos, nada me gustaría máis, pero igual precisamos que tamén veñan meus pais. Bale, bueno, bagoaz aurrera, pixkanaka. Sartzean txartel, bi txartel eman dizkizuet, gorri eta berdea, ez daki norbaiti falta zaion. Eta kasu honetan erabiliko dugu zuek aukeratzeko ze gai mota entzun nahi duzuen. Gorri eta berde bat. Baude gaiak, printzipioz serioagoak direnak edo sakonagoak direnak, eta baude beste gai batzuk printzipioz umoretsuagoak direnak. Goizean gaude, ez dakiz gorputzaldi daukazuen eta zer daukazuen gogoa entzuteko. Zerbait mundua aldatzeko moduan serio edo sakona, ez hobeto esan da, edo zerbait printzipioz umore gehiago emateko. Beraz, egun zer entzun nahi duzuen, entzun nahi baduzue gai sakonagoa, esateko moduan, txartela berde aterako duzue, eta entzun nahi baduzue gai umoretsuago bat, txartel gorria altxatuko duzue. Hau da, sakona, mundu aldatzeko moduan, edo barre egiteko moduan, txartel gorria. Beraz, altxatu? Susmoa banoenik, bai? Bale, uste dut argi dago. Behintzat, ez daki barre egiteko gogoan, baina bai zuek jartzeko egoera umoretsu batean. Galiziako doinua erabiliko dugu. Ez dakit gai entzun baino lehen azaldu. ¿Quieres explicar algo antes de...? Bigarren aukera orduan. Improbisatzaileen Olimpiar Jokuak antolatu dituzte lehenengo aldiz. Munduko improbisatzaile onenak bertan egongo dira urrezko dominaren bila. Haien artean jakina zuek. Bertsoa, glosa eta regeifa podiumera eramateko pres. Inaugurazio ekitaldia ondo, joan da, eta parte hartzeko unea heldu da. Baina sorpresa. Parte hartu aurretik doping kontrola pasa behar duzue. Emaitzen zain zaudete, elkarri begira, urduri.
improvisatzaileen olimpiar jokuak eta festa daukagu. Presa bete parte hartzeko, baina kantatu aurretik doping kontrola pasatu behar izan duzue eta emaitzaren zain zaudete elkarri begira eta nik ez daki zergatik, baina hirurak urduri. O retrouso desta melodía é lara y la la, lara lara la y la, lara y la la, lara lara la, lara y la la, lara lara la y la, y lara y lara y la la. Vale. Digo, eu estou nerviosa, aquí a miña seu morro e ademais da súa roupa recende o cheiro a porro. Ai, Zerdiz nago bustia, Galiziatik etorri da sartu nezaken guztia. Jo sí que estic nerviosa, espero que tot això acabi. Sort que han apagat els llums, que estàvem aquí de rave. Por aquí a mi hija dicindo que a culpa é miña. Nós tamén facemos pan, pra iso botamos fariña. Joe irurok ze ondo nola zeruan kometa, nire ezkerretik usain arraro bat datorreta. Ara ja estic més tranquil·la, la victòria tinc a prop, que he aconseguit que la pila per fi els hi he canviat el pot. Dimos xa directamente nas tuas coplas me amolas. Acaso me estás acusando de vir aquí cheirando a droga? Lasai hemen ere droga baitugu guk gertukoa, Lujan biok erakutsi zidan zein zuen trukoa. Crec que tinc la solució. Deixem-nos de competir i fotem-nos el que ens queda, que aquí hem vingut a gaudir. Dijo aquí unha cousa, pois están equivocadas. Na Galiza non hai droga, nosa droga son as palabras. Tira onartu dezagun berez ez du ezer txarrik, dena sartu dugu baina guk ez genuen beharrik.
pensaments dispersos i això passa quan calles. Si em drogo amb els vostres versos me'n fotria moltes ratlles. Digo, chevo a conversa, unha conversa que engancha, sobre todo cando viñeron comigo as dúas na lancha. Izendatuko nituzke denak zerrenda batean, baina lotxa ematen diteme hemen unibertsitatean. I llancem una pregària, tothom la vulgui escoltar, que la droga improvisada es pugui legalitzar. Vergonza na universidade, digo che que ben o faz, pero seguro que aquí tamén che saben de drogas. Bai hori egia dela nik argi utzi nahi nuke, dakizkidan pare batek behintzat asko hartzen dute. Cadascú faci el que vulgui, no ens hi hem pas de posar. Jo la droga de la glosa mai no la podré deixar. Esa droga desa glosa, digo che que ven a tina a glosa, pois non se deixa nin con parche de nicotina. Nola polita den gure doinu eta akzioa, bertsoa da inoiz utzi nahien uken bizioa. Doncs deixem de competir, que no són pas els sinònims, i muntem ja aquest grup d'improvisadors anònims. Imos a ter que rexuntarnos, digo nas duras e nas maduras, a droga da improvisación, a miga eche das más duras. Iruretan okerrena, hemen Nuria da benga, guk bukatu egiten dugu ta bera berriz hasten da. I tu cantes, i tu cantes i jo escolt, però si això no s'acaba ens haurem de drogar molt.
Droga alakoa da, bai. Bueno, pixkanaka bagoaz amaierara hurbiltzen. Ez, mesedez, gai. Baina, bueno, agurtu baino lehen, beste doinu bat kantatuko dugu, kasu honetan berri eskatuko diot Anerri guri laguntzeko. Eta, bueno, nik urte dezente daramatzat Euskal Herrian, baina oraindik nire Andaluziako kutsua badaukat, eta harro gainera. Eta ekarri dut, behin eman daukera planteatzeko gaiak eta adostatzeko doinuak, ekarri dut Andaluziako edo Camarón de la Islak kantatzen zuen doinu bat, eta bertzotan egia esan ere erabiltzen dugu askotan kopla moduan, eta da, egan noa, egan banator, volando boi, volando bengo, nik uste dut ezaguna dela, eta publikoak ere lagundu aldu kantatzen eta ritmo eramaten. Eta bueno, labur biltzeko pixkat, galdera da zer bizi izan duzue gaur, holtza gainean, zer ikasi duzue elkarrengandik, nola sentitu zarete holtza gainean, gogoetak partekatuko dituzue gurekin, pixkat labur bildu, bizitzen ari garena oraindik, eta bizi dugun orain arte. Naiz eta kaskoei egin gaur nik iesa, naiz eta kaskoei egin gaur nik iesa, beti ulertzea ez da horren erreza, beti ulertzea ez da horren erreza. Escapó do casco, digo roto. Escapó do casco, digo está roto. Pois non escapei eu, pero gústame un pouco. Gústame un pouco. Jo sí que porto els cascos, quin mal està. Jo sí que porto els cascos, quin mal està. I us vull donar les gràcies, però en català. I us vull donar les gràcies, però en català. Banik ondo pasatu dut esan beharko, banik ondo pasatu dut esan beharko, eta lau bat doinu berri bildumarako, eta lau bat doinu berri bildumarako. Eu passei non moi ben, non digo traca. Eu passei non moi ben, non digo traca. Espero que disfrutades coa retranca. Espero que disfrutaras coa retranca. Admi ese verso. Posats a donar les gràcies, ja que ho detalles. Posats a donar les gràcies, ja que ho detalles. Jo us voldria donar gràcies per les ratlles. Jo us voldria donar gràcies per les ratlles. Naiz eta zail den polita da hau benetan, naiz eta zail den polita da hau benetan, ta hurrena errebantxa zuen herrietan, ta
Seguimos entón cantando e eu non me calo. Seguimos entón cantando e eu non me calo. Faremos pois a revancha alá en Santiago. Faremos pois a revancha alá en Santiago. Hem improvisat molt fort. Posem les botes, hem improvisat molt fort. Posem les botes i si això fos un combat i hem guanyat totes. I si això fos un combat i hem guanyat totes. Eskerrik asko. Bueno, eta agurrak entzun aurretik, berriro eskerrak ematea Nuriari eta Mairi egindako aleginagatik. Batez ere Nuria eta Nuria kanpotik etorrita, atzo, trenez, kotxez, bihar berriro buelta, plazerra da hemen egotea. Eskerrik asko Mireni eta Anerri musika jartzagatik, beti beste magia bat ematen dio musikak improvisazio saio batera. Eskerrik asko antolatzaileei, Kristofol, Rosalia batez ere hau dena posible egiteagatik eta antolatzaileei, baina batez ere zuei, hurbildu zaretenoi, bestela bai bertsolaritzan, bai reggaefeiran, bai glosan ezinezkoa da. Ez du balio kantatzeak aurrean norbait ez badago eta zuek benetan egiten duzue posible dela improvisatzea eta zuek gainera naiz eta askotan pentsatu ezetz, forma ematen diozuei saio batiri. Beraz, bukatzeko eskatuko dizuet agur bat, nahi duzuen doinuan, nahi duzuen melodian, eta aber zer daukazuen esateko, nire partetik benetan plazer handi bat eta eskerrik asko. Hei decir eu agora outra cousa, pois o corazón rápido me late. Debeu romper moito a chiculateira, que se acaba por hoxe o chiculate. Moitas grazas a todas compañeiras, moitas grazas, en esto non me atasco. De Galiza, Cataluña e aquí, para Euskal Herria eskerrik asko. Gure doinutako plen ze eskaparate, nik asko ikasi dut saio hau bitarte. Eskerrik asko denoi izatearen parte, segidenok kantua ez baitugu kalte, animo azterketetan ta hurrengora arte. La MEC, que també ve de Catalunya, m'ajudarà amb el pandero quadrat. Moltes gràcies per ser aquí, per haver sortit de l'aula,
per haver volgut compartir el poder de la paraula. Aquest any jo repeteixo, aquest any jo hi he tornat. I tornar a Euskal Herria el millor que m'ha passat, el millor que m'ha passat. Esandakoa, mila esker, espero dut disfrutatu izana, espero dut errebantxa egotea laster Galizian edo Katalunian, seguro guztia joango ginatekela gustora. Animo, azterketarekin Maik esan duen moduan, eta segi bultzatzen batez ere, kasu honetan euskara, gure hizkuntza, eta segi zabaltzen ezagutzen dituzuen beste hizkuntza batzuk munduan zehar, beharrezkoak dira eta zein polita den gainera hizkuntza bat kantatzen denean. Beraz, mila esker eta biba zuek.